Hirugarren galdera, Jon Ander. Nire gaztetako aiako irudia edo bizigoa, idia postu probetan idien gizardierekin usaina eta erlazen azten detez. Gogora, aitarekin etosten itzen, probetan bera epailea zen, edo horioko trainero famatuen arralorien jatorriekin, ez? Eta galdera da, zein da zure aiako irudia? Nire hauxe da, ez? Horioko arraunoriak eta iditemak, ez? Hemen aiako horrian. Bueno, txikik izan ginen, gure izan ginen da. Nik ebakat, idia postu hori, zertik eskolak daude, Dema plazan ondon. Eta jolas parke estalien moda honen aurretzikan, haian, etzan beste ikainoten, Dema plaza jun edo frontoira jun jolastea. Orduan, aia esaten dute dala Euskal Herri mailan apustu gehiena jokatutako plaza. Eta bai, beti idiusai hori, oso karakteristikoa da idiusai hori, eta are gehiago, gaur egun hotzadura botata dakau Dema plazan, Dema zaratago beste ekintzak inalizateko, kulturalak inalizateko, antzerki ikusteko, eta gure herriai kultur eskaintza hau itxeko. Baina bai, usaila da bat, eta bestea da, ja, bere garaian, bai, odol mantxak ere, noizun edo noiz, ikustean. Beste bat izango zen belarra moztuana. Belar moztuan usaila udaberritik hasi eta udara ere bai, belar moztuan usai hori. Negun, egunero, hartalde bat, hartzai bat buruzula, guen dela gutxi juntzaigu, adinagatikan. Hartalde hori egunero herrian erditikan pasatzen zen, hemen beko zelai eta etortzeko, beko zelai eta zen, eta gero berriz, buelta etxea, ez? Eta hori, bai oso karakteristikoa izan zela urte askotan, hor generazio batek hori jankenun, eta hemenik aurreko ez dute ikusiko, ez? Eta hartzai horrekin batea, bai aia, eta bai leheno esan zela mundua ulertzeko modu bat, ez? Juntzaigu. Hartzaik gehiago bat daude, modernizatu dianak, baina, horre bai, hori asko bate, pixa zabaltzea tokatzen pixan, usai horik ere, oinarra da bria ez dana, baita ere, hori, eta udazkenen bason, horbelak usteun usaila, bueno, bai, horrekin oso bon, arraunlarik lehen izan zian, hori garaian izan zian, da gero izango da. Horren ere, bai, ez badaude, ez? Bai, guandikan ere badia adiarrak tiratzen nahi dianak, bai hori joko joera izan dalako gehien bat, Zarautzen ere badaude, Tolosaldeko talden ere badaude, eta batematekin fallatuko ez eguna, beste baten egongoa San Pedron izan dira, eta bai, hori jon gehien bat, beti izan dugu hori jok ez daukala kontxako bandera ikan ajarri gabe. Bakarren bat badula uste, Hori nik entzun da dakat, ez? Beti izango idan. Bakarren bat badakala uste. Baina, bueno, bai beti izan dugu, eta egia da, esatea junda, bai Zarautzek eta bai hori jok, aiako lurretan dauzkela behaien klubak. Bai, hori aibaian, alde honetatik urdupilak aian daude. Eta hori, joko beste bat, plaza hontan bertan, festetan, buru hondik egunero zian, txaferok egunero zian, baina umen egunen etortzen zen gorriti. Bai, ezakin. Eta gorritikin, eta da hon xestra edo, ezkene hain ulergaitza zaiten gauza batzuk, guk ala ulertu dugulako mundo, handikan, batzen ez, orden aurna potxokak eta astok askatuko zituen, gero basurdi askatuko zuen, oilarrak akotxiko zituen, da xexenak izango zian, ez? Ni asko gustatzen zitzaiten. Zergatik antzan animalikin gertu, udara denboran animalien gertu duteko modu bat. Aia plaza beti hot esan, da nik bakit aiako umek bakarrik ez ginala. Zarautz eta hori jotatik ere joit ez ziala, hoi bizitzea, hoi ikustea eta bizitzea. Zergatik nik uste dut, behaien gurasok ere, guendikan bazeukatelako, gurasoaiek bazeukatelako, landa ere muekin alako gertutasun bat, ez zutelako inungo salbaja daikan ikusten ekintza hortan. Kontrakoa animalik ezagutzi ebentzen behe umek. Ume haiek biziko zuten ez dakit danai gehatuko zaien behaien umekin holako lekutara emateko lekua ez. Baina, bai mintzan duzan, bazan animalikin egoteko
beste modu bat, eta txekorrak sokamuturren edo askatzeko zahorekin ematen du, ez dakit zein berdeula. Hoik bageneukake haundina gure Euskadi honetan, hobeto litzake. Baina iruditzait danak eztabaida guzti gaina Madretik atatzen diala, eta batzuk ja etiketa batzuk jartea daude, hau seguru alde ingautela, orduan gu kontra inberdeu, eta ez dira, gauzak erabaki ez dira hola izaten. Herri bakoitzak eta garbi ikusi dugu zenbateko zenetako, bai sokamurturako, herri batutan zenbatetako arraigua eda on, eta zenbateko bere izaeran parte dan, eta bestatzean ez, baina iruditzen zait hainbeste igala aldentzen eta animalismo faltsuan egin dula kalte bat, da landa eremuei bai kalte desentien diola. Egia da, batzuk txakurra etxen daukate, eta nik ez daukat horren kontrako ezer, nik txakurrak badauzkat, baina animali guztik ez dira berdinak. Eta sufrimentuan alde ez naho, baina, ez dago, ez da ere txal bat ateatziakin, txekor bat ateatziakin inungo sufrimentuik ez dago ez da ere, eta potxoka batzuk egitziakin ere ez. Orduan, bakoitza bere neurrin eta herri bakoitzak erabaki ezala bere etorkizuna zein behar du, ohitu gabe. Eta txikitako oroitzapenak herri honetan hori dira, ez? Niko hoxe egingo nituke. Elurra zan beste gauza bat, elurra zatikan landa eremuak esate dugu ez, dana polita jartzen deunen, ez? Bueno, hemen Zarautza jetxi behar izate genuen institutora, eta elurra lori azte esan garaian, errepidek itxinezian, orduan gu ginen autobusa lehenago etorri behar izate zulako, itxi baino lehenago, suertia genekanak eskolatik lehenago ateatzen ez. Horrekin bai esan nahi nuna zen, landa ere mandana politia ez dauka. Arazo dazkala da. Arazok ere badazka, eta orduan nik esaten ez. Hiritarrentzako nolabait onura bat deutakau guk lurralde hau horren txukun eukitzekin, horrelako paisaia politiak eukitzekin. Baina eta gaina, padezitu inberritugu, landa eremun gehienetan hiritikan urruti honatikan, eta jende gutxiko bizegatikan errepiden egoerak batzutan ez dira, hiriko egoera bezala ez dira, baso bat gurtzatzen bali madeu zuaitzak ero egiten dira eta itxita daude. Ez da dana politia ez da landa eremun. Eta landa eburu bizi nahi bali maitugu behar ditugu zerbitzuak eta behar ditugu azpigitura honak. Nahi zenbait indize ateatzen diatenen, egunero zure herritiko errepideatik pasatzen dira X, Donostiko kalen ez, ni badakit hori, ez dagoa esan berrikan, baina guk ere eskubideek bermatu dauki berko txugu, errepideen ibiltzeko, zergen guk ere Donostiarrei onura batzuk emango eskideu eremu honetan bizitzeko aukera guztiatik. Piskat jungea galderatik, baina, nire azpimarratxo hori, landa eremua dana politia ez dela, ez dara badakiunak. Lan asko india, baserri bideetako laguntza asko izan dira azkenengo urtetan, fibra optikoa nik arrokerik gabe, baina arrotasunez esango dut Gipuzkoan landa eremutan, herri txikinetan zabaldu zala aurrena, ez da ohikoa izaten. Eta norbait ariketa bat indezala hiritar horrek. Gertatuko itzaion, egun batetik bestea, telefonoko lineik gabe hongo bali matzan, edo internetik gabe hongo bali matzan, ariketa hori zintzala. Zatean gu kondenatauta geundezen hortara. Telefonikai moztuko zitun, legez kobrezko linea moztu berra zeukalako, baina fibraik ez genuen eukiko. Zergen gu monetarizioki ez gea ekonomikoki interesgarri behainentzako. Interneta gaur egunen dakantzakin etxen holagatzeko, ariketa bat bakarrik indezala ez. Hor, landa eremua barondakazu erabakitzeko gaitasuna dakan politikari horrek, edo ardunadun horrek landa eremua barnen daka, edo erabakia guztiz kontrako izango zen. Askotan klabi hori da, nik uste landa eremuak ere batzuetan bere buruai ezikitu behar diola eotia erabaki hartzen dian lekun. Erabaki hartzen dian lekun ez baina gutxinez informauta beteko bete beharrare badaka. Enteratu. Bera eraingo jon hainbat gaietan, hainbat forotan eonin berra daka.
egonin berra daka. Eta hori bada lan eremuan lanetako bat baita. Eskerrik asko, Joander, erantzunagatik.